Nola adierazi unitate hamartarrak zatikitan eta zenbaki hamartarretan. Azalpena. Orain azalduko dizuet nola egiten diren eragiketa hauek. Lehenengo zenbakia izango da bost hamarren. Zenbaki hau hemen zenbat 0 ditugu. Orduan, komaren atzean zenbaki bat egon behar da. Zein zenbaki izango da? Ohiko zenbakia. Hau da bost. Eta orain, beste zenbakirik ez daukagunez, jarri behar dugu 0a. Gure komodina. Eta orain, badaukagu ja eginda lehenengo zenbakia. Orain azalduko dut bigarren adibidea. Hamarrenikoa. Hogeita hamabi hamarren. Zenbat 0 ditugu? Bat. Orduan, komaren atzean egon behar da zenbaki bat. Eta zein izango da? Eskumako zenbakia. Hau da, 2. Eta gero, komaren aurrean, hemen 3 zenbakia daukagunez, ez dugu komodina erabili behar eta orduan erabiltzen dugu 3. Orain azalduko dizuetaz, 3. eta azkenengo zenbakia, edo adibidea. Gure kasuan, gure zenbakia izango da hau. 400 eta 92 hamarren. Berdin, hemen 0 bat daukagu. Orduan jarri behar dugu beti eskumako zenbakia. Eta izango da Eta gero, komaren aurrean, 2 zenbaki egon behar dira. 4 eta 9. Orduan, jarriko dugu 9 eta 4. Eta ia baditugu adibide guztiak. Gure zenbakia izango da 4 ehunen. Orduan, 100 bi zenbaki 2 0 dituenez, jarriko ditugu 2 leku, gehi, koma eta beste leku bat. Azken zenbakia 4 izango da. Eta gero, 4en aurrean beste 0 egongo da, eta komaren aurrean beste 0 bat ere. Horrela adierazten dugu ehunena. Hurrengo zenbakia da 72 ehunen. 2 0 ditugunez, 3 komaren atzean, 2 zenbaki jarriko ditu. Orduan da, 2 leku gehi beste leku bat. Orduan jarriko duguna da 72 hemen eta 0a jarriko ditugun atzean. Komodina bat moduan. Komodina delako. Horrengo zenbakia da 600 eta 73 ehunen. 2 zenbaki jarri behar ditugu komaren atzean. Orduan da leku bat, gehi, koma, gehi, beste 2 leku. Orduan jarriko duguna da 3 dela azken zenbakia hemen. Gero beste 6a 3en aurrean. Eta beste 6a hemen. Eta behar komodina. Hau da azken adibide. Eta horrengoa milakoak dira. Orain milakoekin hasiko gara. 8.000. Komaren hemen milaren 3 0 ditu. Orduan, komaren atzean
hiru zenbaki jarri behar ditugu, eta komaren aurrean bat. Orduan azkena zein zenbaki izango da? 8. Eta gero erabiliko dugu gure komodina 0, 0 eta 0. 55 milaren. Milaren esan dugunez lehen hiru 0 ditu. Orduan komaren atzean hiru zenbaki jarri behar ditugu eta komaren aurrean bat. Orduan jarriko dugu 5, 4 eta erabiliko ditugu gure komodinak 0 eta 0. 300 eta 70 milaren. Orduan lehen esan dugunez berriz, hiru 0 ditugu hemen, milaren. Orduan, komaren atzean hiru 0 jarriko ditugu eta aurrean bat, beti bezala. Orduan, zeroa jarri behar dugu, baina ez da izan behar gure komodina. Zenbaki hau 0 bat duelako hemen. Gero, 7, 3 eta orain zer jartzen dugu hemen? Gure komodina 0a dela.